Artzagako hosteleritza eskolan ikasi nuen. Hasieran Azurmendi jatetxean hasi nintzen praktikak egiten, eta jatetxe hona izan arren, ez nuen hainbeste disfrutatu esperientzia, presio handia zelako, eta gainera lana oso gogorra zen, eta hor egon ondoren, Airi Spafean egon nintzen sukaldari moduan. Han esperientzia asko zobeagoa izan zen, kideekin giro asko zobeagoa zen, eta lana azkenean gustura bazaude, ondo hobeto pasatzen zaizu. Horren ostean, orain, El Molinoko jatetxean nabil sukaldatzen, jatetxe asko handiagoa da, lana gehiagoa da, baina esperientzia hartzeko hobea iruditu zitzaidan, eta hemen nago. Zenean, hau ikasi dudan arren, lana gogorra da, eta gehienetan beste guztiak eskaintzatzen duten bitartean zu lanean zabiz, eta orduan ezin duzu kuadriako planetan egon, ez zara eskaritara joan, gehienetan lanean zaude asteburutan, denok libreak baten momentuan, eta gogorra egiten da, baina gero ere gustoko duzu zauden lekuan zerbait sakrifikatu behar.